Egia esan, alde batetik gure ikuspuntuak eta gure politika osatu egiten du eta lagundu egiten du. Alde batetik gure urteak daramatzagu Euskararen bidetik jorraketak egiten, baina Euskaraldiak beste ikuspegi zabalagoa pasatzen digu. Eta gainera erronka berriak sortzen dizkigu. Gure orain arteko lana oinarritu da gehien bat gure langileen artean ezagutza zabaltzean. Gaur egun eta bat ekitaldi berri honetan pasatzen digun erronka izango da ezagutzatik erabilera jomuga hori ipintzea. Eta horretan guztiz lagungarri izango zaigulakoan gaude.